Kaixo, eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundiak gizartearen sartzeari aurre egiteko eta adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko duen estrategia integrala da. Eta saio honek, Adin Berrik helburu hori du. Animatzen zarete orduan gurekin batera ongizate fisiko eta emozionala lantzera? Horretarako, ariketa fisikoa, garuneko ariketak eta meditazio mindfulnessa egingo ditugu. Guazen ba! Egunon danoi, egunon zurine, hemen gatoz, zelanez beste egun bat, erropa egoki honekin, kirola etxeko asmo horrekin, erresistentzi lan egingo gaur, eta ibilikoen elementu bakarrak izango di. Esneka xabi edota urbotea txiki bi, eta nik ibilikot bi mankuerna txiki. Beste barik, hau pasuek, ongitorri danori. Bueno, prest danok, saio azteko horretan, erresistentzi lana, betiko lez, berotukoa, behitxik eta gora, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, venga, guazen berotzen, astiro, aldatu, batu hainkak, venga, zuzen, binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, hor, bat, bi, erdire, bat, bi, hor, bi azkenak, bat, bi, guazen borobiltzen, bat aurrera, bi, hiru, lau, bost, atzera, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Zabaldu hainkak, buru beti erdixan, ukandu gora, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, zorbaldak astiro, bat, bi, hiru, lau, bost. Bestera, bat, bi, hiru, lau, bost. Bixak aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Ukandu gora, bat luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta azkena, guazen gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Eskugipini hor, hasi behitxik eta bat astiro, bi, hiru, lau, bost. Esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Bueno, gaur erabiliko dinamik izango da. 20 segundotan lan bat eta gero ariketa. 20 segundoko lana izango da, oinez. Leku hontan, besukin lagundu, eta nahi bada, korrikan, baina oso astiro. Da izango da, 20 segundoko lana, gehi ariketa bat. Berriz, 20 segundoko lana, gehi ariketa bat. 20 ariketa. Bale? Kasu hontan lehenengo ariketa izango da. 20 segundoko lana, jarraitzuko tor, 20 segundotan, eta ariketa izango da, skipine banaka. Bi, hiru, beti ardatzetik urten barik, bizkarra beti zuzen, eta gurutzatu, ikusten da, bizkarra biribildu barik. Hori izango da, gaurko lehenengo ariketa, 20 segundoko lana, gertu hor, tano gertu, bost, lau, hiru, bi, venga, guazen, hor, mantendu hor, 20 segundotan, gogoratu beti, arnasketa zaindu, besukin laguntzen, ezin bada, oinez. Beste lan, venga, jarraitxua. Gelditzen gara, oazen, bat, gora, bi, hiru, gorarte, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, beratzi, hamar, bat, bi, ariketa hau aldain lagundute. Orman jarri eta hainkakin bakarrik. Venga, guazen, 20 segundo, ba! Guazen hor, segi, besokin lagundu, exagerau apur bat, da ezin bada, hortxe, segi hor, lekun, 5 segundo geixa, segi hau pasuek, oso ondo, guazen, bat, gora, bi,
iru, ardatz aldatu, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, bat, bi. Hogei segundoko lana, gertu, ba. Venga, hauazen, hau pasuek. Segi hor. Bizkortu apur bat. Venga, jarraipena emon. Zaindu arnasketa hori. Hiru eta azkena. Askatu. Oazen, gurutzatu beti. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Sortzi. Behatzi. Hamar, bi azkenak. Bat. Bi. Oso ondo. Lehenengo blokia matxute. Venga, erango gurtra bat. Danok. Urrengo ariketan, ni hasiko na elementukin. Espazuen nahi, ez erabili, baina ingot. Pausu bat aurreratu, pausu luze bat aurreratu, gehi elementu bi horiek erakutsi. Ez pa elementurik, ukabila bakarrik. Ingot hor. Bat, gora. Bi, gora. Hiru, bale? Venga, gertu, 20 segundoko lana, gehi ariketa. Gertu, hiru, bi, bat, oazen, pa, segi hor, hartu ritmo bat, eutzi hor, arnasketa zaindu, taka, eta beste lan, hor, ritmo bat hartu eta mantendu, hor, hiru, bi, bat, oso ondo, hartzot elementu bi horiek, pausu luze bat, bat, bi, hiru, lau, pausu bat, bizkarra zuzen atzera, sei, zazpi, sortzi oso ondo, behatzi, hamar beste bi, bat, bi, utzi elementu horiek, eta 20 segundoko lana, bi, bat, oazen, hori da. Venga, arnasketa bazaindu, bizkarra zuzen, lagundu besokin, segi. Gaur bixota berotuko, bi, bat, bale. Hartzen dut elementu bi horiek, eta lehen golez. Bat, luzatu, hor. Bi, hor. Gora. Lau, gora. Bost, gora. Sei, hau pasuek, zazpi luze, sortzi, behatzi, hamar eta bi azkena, guazen hor, bat, gora, bi, utzi elementu bi horrek, gertu, ba. Venga, guazen 20 segundoko lanaz, segi hor, venga, 10 segundo geixa, segi, hiru, bi, bat, gelditzen az, hiru garna eta azkena, kolpe elementu bi horrei, gertu hor, guazen astirota, bat, luze, bi, gora, hiru, hor, lau, bost, sei, gora, zazpi, hor, sortzi, behatzi, hamar eta bi azkenak, bat, gora, bi, gora. Oso ondo, utzi elementu bi horrek, urtrago txiki bat, askatzen dut, eta horrengo ariketia saldukot. Engot, albora, nahi bada elementukin, ezin bada, bape barik. Pausu lateral batekin. Terdira. Horin dugu pauso bat aurrera, ezta?
pausu lateral bat, hor, eta egin gau, alde bakarra. Hor, eta erdira. Hor, eta erdira. Bale? Eta gure ariketa hori. Gertu danok, 3, 2, 1, guazen, ba. Alba da, korrikan, leku hortan, bestelan, jarraitzu oinez, besokin laguntzen, segi. Beti ardatza, zuzen. Oso ondo, nik kasu honetan, 2 elementu hauek hartukot, tengot ardatzetik, urten eta, zabaldu, 1, zabaldu, 2, 3. Ikuste zuen erainkak, horpuk elkarrik utzen, hori da. 6 leike, 7, 8, 9, 10 eta 2 azkenak. 1, gora, 2, hori da, utzi hor, eta, 20 segundoko lana, aktibo. Hau, pasuek. Venga, beste 10, segi hor, mantendu. 2, 1. Berriz. Elementuk hartu. Eta eskumara, horpuk elkarrik utzen, punta kanporantz, eta 1, erdira. 2, hor. 3, gora. 4, astiro. 5, gora. 6, 7, 8, 9 eta 3 azkenak. 1, gora, 2, gora, 3, gora. Utzi, elementu horrek, eta 20 segundo, guazen, ba. Ben, hau pasuek, arnazketa zainduz, segi hor, beste 10 segundo, eutzi, 5, 4, 3, 2, 1. Kolpe, 3 eta azkena, horpuk elkarrik utzen, punta kanporantz, guazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hau pasuek, 7, 8, 9, 10 eta 2 azkenak, 1, 2, eta askatu. Ben, hau txiki bat, zelanez, betiko lez. Urrengo ariketa izango da, twist erara, baina golpe bakoitzari, 1, 2, 3, 4. Koordinaketa hori galtzen barou, hemen. Beste lan, 1, 2, 3, buru beti telebistari begire, ardatz hori mantenduz eta gurutzatu. Gertu, venga, guazen, 20 segundoko lana, gehi ariketa, 3 itzuli. 3, 2, 1, ba, pam, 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 guazen 20 segundotan. Nahi bada, korrikan, beste lan, segi hor. Venga, beste 10. 5, 4, 3, 2, 1. Gelditzen hor, sorbaldakin twist, eta alba da, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardatzetik urten baik, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 20 segundoko lana, gertu, ba. Venga, ba, arnasketa zaindu. Hau pasuek, venga, guazen. Beste 10 segundo. Besokin lagundu. 3, 2, 1. Gelditzen az. Hartu arnasa bat.
Guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, gurutzatu, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, berriz buelta, guazen, ba, hartu ritmo bat, eta mantendu, ba, 10 segundo, segi hor, 3, 2, 1, askatu, guazen hor, gertu, gurutzatu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, oso ondo, hau pasuek, askatzen dugu hor, gertu beste baten gau, segi, venga, 20 segundo, hori da, eutzi hor, ritmo bat hartu eta mantendu, 3, 2, 1, venga, askana, twisterara, 1, erdire, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bi azkenak, 1, 2, oso ondo, askatu, ultrago txiki batean gau, venga, dano batera, ultrago txiki bat, urrengo ariketa saldukot eta izango da, lehen egin dutena eskumarantz, bardin da eskerrera. Ardatz hartukot, esku kale egin dukona lurrakin paralelo, nahi bada, elementukin, ezin bada, bape barik, horpuk alkarrikutu, eta pap, eta gora. Eutzi hor, paralelo, eta gora. Elementuk ibiliko nik, hasi que betiko lez, 20 segundoko lana, jarraian ariketa. 20, ariketa, 20, ariketa. Guazen hor, gertu, 5 segundotan, 3, 2, 1, guazen. Venga, dano batera, segi hor, hori da. Hartu ritmo bat, eta mantendu. 3, 2, 1, guazen ariketa, elementu bi horiek, horpuk alkarrikutzen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 azkenak, 1, utzi hor, 2, 3, utzi elementu horrek, 20 segundoko lana, gertu, venga, guazen. Hamar geixa, eutzi hor, 3, 2, 1, venga, kolpe, bigarren intzuli hau, ardatzetik jarri, 1, estiro, 2, 3, 4, 5, zabalduta, 6, 7, 8, 9, 10 eta bi azkenak. 1, 2, utzi bi elementu horrek, 20 segundoko lana, guazen, guazen hor. Hau pasuek, segi, 10 azkenak. 3, 2, 1, maitxu, venga. 3. itzuli hori, 3 eta azkena, gaurko ariketa, erdire, 2, gora, 3, hor, 4, 5, guazen, 6,
6, gogoratu ezin bada, elementu barik, 9, 3 azkenak, 1, eutzi, 2, 3, oso ondo, utzi elementu horiek, ultrago txiki bat, eskatuko gara apur bat, eta luzatze ariketa horrekin hasikoaz. Eskatu bezuk apur bat, arnasketa lasai, hainkak askatu. Venga, guazen luzatzen, eskukatzin, gora, hartu lasai, bota luze, astiro atzetik, astiro aldatu bestera, helduta, oso ondo, gurutzatu, biribildu, hortik eta gora, berriz buelta, ba, oso ondo, lodixaz, pizkarra zuzen, astiro, luzatuta, aldatzen, askatzen dugu hor, hainkak zabaldu, mokorretik edazita, gora, ba, hartu arnasa, ba, hartu hor goizan, eta askatu hor, guazen hainkakin, nahi ba lagundute horman, hainkak parera, bizkarra zuzen, utzi, ba, aldatu, astiro, beti laguntzakin, venga, askatu, gurutzatzen dut, bizkarra oso zuzen, beti hartu lasai, bota luze, hortik gora, ba. Astiro gora, bi arnasketa horrek, batu hainkak, venga, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, hau pasuek, gaurko gurik amaitxute, zurin eta hanekin jarraitzen dugu, garuna aktibo mantentzeko, lan hori eitzen, agur, urren arte. Gorputzan martxan jarri eta gero, garuna jarriko dugu martxan. Osasun kognitiboa lantzeko, hanerekin uzten zaituztet. Zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Kaixo, zurinek esan bezala, narriadura kognitiboa prebenitzeko ariketak egingo ditugu. Exercita programako ariketak egingo ditugu. Exercita, 60 urtetik gorakoen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da. Eta Zita Alzheimer Fundazioaren webgunean topatuko dituzue. 2 ariketa egingo ditugu, bai? Eta bigarrenerako papera eta arkatza beharko dugu. Goazen astera. Lehen ariketa esaldiak antolatu da. Ariketa honetan, lengoaia eta erlazio gramatikalak, hau da, hitzen arteko erlazioak landuko ditugu, pentsamenduak hitzen bidez komunikatu nahi ditugunean, hitz horiek egoki ordenatuta egon behar dute, esan nahi dugunak zentzua izan dezan. Horretarako gure garunak arau sintaktiko eta gramatikalak erabiltzen ditu. Hori lantzeko, ariketa honetan hitzak modu egokian ordenatzen ahaleginduko gara. Horretarako pantailan hitz batzuk agertuko zaizkigu eta gure lana hauek antolatzea izango da, esaldi zuzenak osatzeko. Goazen lehenengo esaldiarekin. Ea lortzen duzuen hitz horiek ordenatzea eta esalditxo bat osatzea.
Bai, osatuta, hauxe da esaldia. Erosi berri duzun etxea oso ederra da. Bigarrengo esaldia osatzeko hitzak hauexek dira. Listo? Pentsatuta? Herri horrek 2 kale baino ez ditu. Horixe da esaldia. Goazen ba 3. Hitzak hauexek dira. Hartzen diozue traza, gauzak behar bezala egiten saia gaitezen. Horixe da esaldia. Ea 4. Hitzak hauek dira. Hartu tartetxo bat esaldia osatzeko. Bai, lortu duzue? Hauxe da esaldia. Urte amaieran alabaren etxean bilduko gara. Eta goazen azkenarekin, hementxe dituzue hitzak. Listo? Osatuta? Ez du uste biharko azterketa gaindituko duenik. Horixe da esaldia. Zer moduz moldatu zarete? Ongi, lortu duzu esaldiak osatzea? Ez baduzue lortu, ez larritu. Entrenatuz eta garuna landuz lortuko duzu eta. Goazen bigarrengo ariketarekin. Bigarren ariketa kalkulu ariketa da. Ariketa honetarako nahi duzuenok papera eta arkatza erabili dezakezue. Izenak dioen bezala ariketa honetan kalkuluak egingo ditugu, baina oraingoan kenketak izango dira. Gure eguneroko bizitzan askotan egin behar izaten ditugu kalkuluak, erosketak ordaintzerakoan adibidez. Kalkuluak egitean, oroimenean gordeta ditugun ezagutza aritmetikoak berreskuratzen ditugu, eta bestetik, lanerako oroimena ere martxan jartzen dugu. Has gaitezen pantailan agertzen diren kenketak egiten. Ziur gaude, zuetako askok kontuak buruz ateratzeko bizkortasun hori mantentzen duzuela, baina nahi duzuenok, kuadernoa erabili dezakezue emaitzak apuntatzeko. Banan joango gara, bai? Hartu zuen denbora kenketak egiteko eta gero guztiok batera emaitzak ikusiko ditugu. Lehen da bizikoa, 126, ken 23, 103 da erantzun zuzena. Bigarrenaren erantzuna, 870 da. Goazen 3. 488, ken 28, 470 da emaitza. Laugarrenean, 978, ken 76 egingo dugu eta 902 da erantzuna. Jarraitu dezagun. Hurrengoaren erantzuna 649 da. Beste hau 891. Ea hurrengoa. 121 da erantzun zuzena. Eta 8. 978 ken 42, 926 da emaitza. Goazen azkenarekin. 1525 ken 55, 1470. Bai? Lortu duzue? Lortu alduzue kalkuluak ondo egitea? Matematiketan abilak ez izan arren, egunero landuta geroz eta hobeto egingo ditugu ariketak. Ikusiko duzue. Bukatzeko,
etxean ere entrenatu ahal izateko etxerako lan bat proposatuko dizuet. Etxerako irudiari arreta ariketa egitea proposatzen dizuegu. Ezagutzen alduzue pantailan agertzen den pertsona hau? Nor da? Zer gertaera historikoren berri ematen ari zen? Zenbat urte zenituen orduan? Norekin zeunden? Non? Hartu tartetxo bat eta idatzi gertaera horrek gogora ekarritakoen inguruan. Gogoratu garrantzitsua dela buru aktibo mantentzea, eta horretarako etxerako lan hauek egitea oso gomendagarria dela. Orain, zurinerekin garuna eta gorputza erlaxatzen usten zaituztet. Agur! Kaixo berriz ere, ariketa fisikoa eta garuneko ariketak egin eta gero, meditazio mindfulnessa egingo dugu. Elkarrekin, beti bezala. Eta horretarako, aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko duzu. Eseri bizkarra tente duzula inongo tentsiorik gabe eta oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoan izan, lesio hori baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz! Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu, arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Goza ezazu egonean egotearen sentsazioa. Ekar ezazu zure gogora, maite duzun pertsona baten irudia. Ahal dela, bizirik dagoen pertsona batena. Eta harekiko sexu grinarik ez duzuna.
Murgildu zaitez sentsazio fisiko eta mental atseginetan, eta esan barrutik maitea, laztana, edo maitasun egoera goxo hori izendatzeko aukeratzen duzun hitza. Prest sentitzen zarenean, ekar ezazu gogora pertsona neutro baten irudia. Oso ezaguna, ez dena. Eta desio iezaiozu hoberena. Bizitzan gauzak ondo joan dakizkizula. Jarraian, zabaldu zure desio onak oso gogoko ez duzun pertsona batengana. Eta errepikatu. Ondo egon zaitezela. Besteekiko maitasuna sentitzeko gai izan zaitezela. Konturatu, gai zaren edo ez, konpondu gabeko arazoak dituzun pertsonekiko ere, desio onak izateko. Ondo izatea opa dizut. Besteekiko maitasuna sentitzeko gai izan zaitezela. Lan hau egitean gorputza edo adimena itxi, kikildu egiten bazaizu, bueltatu maitasun sentsazio goxoa sentitzera zure gorputzean eta zure buruan. Eta esan iezaiozu zeure buruari, neure burua zaintzen. Neure burua zaintzen. Ezin zara joan hain urrun. Ez da une aproposa.
gorrotoaren mende, bizi daitezkeen izaki guztienganako desio onak zabaltzen saiatu. Ondo egon zaitezela. Besteekiko maitasuna sentitzeko gai izan zaitezela. Praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz gaurkoa? Ondo joan alda? Seguro baietz. Orain pixkanaka joango gara aktibatzen gorputza. Gogoan izan, Anek etxerako ariketatxo bat proposatu dizuela. Mugarri izan zen egun baten inguruan idaztea. Eta nik patxadonekin agurtuko zaituztet. Eskerrik asko, egunez egun hor pantailaren beste aldean izan zareten guztioi, benetan plazerra izan da, eta hemendik muxo handi bat, besarkada estu bat, eta laizter arte. Eskerrik asko.